eta abstraitzen dut, Koliseukoa pixkat me abstraigo, baina bai egisa da udan esan nebala, ostras, ostia, Koliseuan. Baina, bueno, jo izan dutela igual iraganean, baina jendiakin, orduan bakarria desberdina da. Hombre, gisa da igual, ipintzen naizela nerviosu hau, danean kontzertu bat igual taberna txiki baten, zauz burruketan atentzioa lortzeko futbol partido bat ez dakit nun, eta jendia traguakin, eta gitarra akustiko bat ezin da pelifikatu elektrikoa bezala. Orduan, bueno, Koliseuan behintzen jendia ia da jarritxa, eta ostirala arratzalde baten nekatuta, eta alditxut euren atentzioak atxilotuta auki, ordu bete. Rockeko gitarra nik uste mugatuta ikustotela nire burua, ze mundu guztia joten dago gitarra. Non horrek topatzia bere instrumentuan, zehose beria, nik uste dela oso zaila, ez badozu egiten zehose oso desberdina, baina karo mundu guztiak egiten badozu oso desberdina, bueno, mundu guztiak ez da egiten zehose desberdina, baina da oso zaila gitarrekin itea zehose zuen onduan dagoenak ez da gana egiten. Orduan nik uste dut gitarra akustikoak igual badala pixkat... Igual jendia joten dago gitarra akustikoa, baina ez da joten dago gehiro akompainante papel bat emoten. Ja, ni naiz gitarrista lehenengo eta gero abestuten dut. Orduan, bueno, saiatzen naiz emoten buelta, egiten gauza pixka desberdin. Orduan... Eta, bueno, gitarra asko joten dagoen jende badagoela jendia, baina nik uste dut asko joten dagoela gitarra klasikoa. Ba, musikan bez zurrunki kontsumitzen zendun hau eta identitatea sortzen zendun musika edo musika horrekin lotuta zeuan talde sozial batekin lotuta eta oingo kulturak bultzatzen gaitu onera eta txarrera kontsumitzera, palabra klabe. Ez igual harremana sortzera genero batekin edo zure burua sartzera genero baten, baina holan palo askotako gauzak entzutera. Ez gauzela bakarrik eta naiz eta bakarlariak izan da holako komunitate bat, egiten duguna musika holan soia eta erdi pertsonala eta hori politxa, guai onda. Kuriosua dana Xabier Badiolan kontutik da, banaketa gutxiago da hola. Ez dago pertsonaia bat, ez dago talde bat, ez dago irudi bat, da ni naiz. Orduan, horrek ez dut zaten mon buelta larregi. Zenik behiten duten musika ez dut pentsatzen, egisa esan ez dut pentsatzen, bestian. Egiten dut musika behar badakatelako eta gero gustatzen jatalako bilduma, biltzia eta gero oso kontatzia. Baina ez dakat motivazio izan da, ez dakit, komertzialik edo. Berzino parela joten dituan, baina oin joten dut dana, ez bada bat, abesti bat igual ez da honan eria, edo bestela bat pez, egunan arabera, baina ez gainera ez dut setlistik eruaten, ez dakat bandarik. Baina bai, abesti diskoan ez dauzen kantuak joko ditut.